Arintzan posikaz, eta haixo ditlako, eta urte bi jamakak gure, azkenien elementorikako, eta badoko nahiko motibo posik horreko. Alabaina, Pablo, esatzen modu, hemen gaz, gure horrengo epe izen zielako, eta momentu batean, betxo gaue, haixetan bere urarik ez da gure gure, Eta hori, arientzarrok guztiak kogur.
Etxeberriko Eliza, Dionisio, Eulali eta Patxi. Milagros, Garaiko Milagros, Emeterio eta Feliz. Txikileko Miguel eta Naio, Julián eta Santiago, eta Jose Mari eta Josefa Guraso, Handiko Agustin eta beste hainbat. Ardantzako Timotio nanaiek, Ramon eta Lazaro Amerikanuek, Juan Pablo, Pedro, Mertxe, Maria Angeles eta Satur, eta Patxi eta Nikolasa gurasuek. Handiko Eugenio Nanai, Feliz, Pedro, Juan, Juliana, Faustina, Pedro, Brígida eta Francisco eta Micaela guraso. Garaiko Tomas eta Benita, eta guztionen aurreko. You're